Arratsaldeon guztioi. Arratsaldeon entzuleari eta arratsaldeon baita zuei ere Goiuri arratsaldeon. Ui, barkatu. Arratsaldeon, Iñigo. Black or white? Arratsaldeon, Mai. Arratsaldeon baita, baina zergatik hasi gara txuri beltzez. Ba, gaur 1981 Michael Jacksonek bere Black or White singlea argitaratu zuelako. Ba, nik uste dut gaur ez dela hasi behar txuri beltzez. Gaur oso koloretsu hasi beharko ginateke. Gaur azten da inauteria, 5. urtaroa. Zum FC Köln und Million zum KC. Wir trinken jene Kölsch. Der 11. im 11. Gaur, amaikak eta amaiketan kolonian inauteria hasi da. Edo beraiek dioten bezala, 5. urtaroa. Koloniako inauteria, alemanez Kölner Karneval, kolonia hiriko jai herrikoia da. Herrialdeko gertaera kulturar garrantzitsuenetakotzat hartzen dena. Ostirala da eta zuek zatozen bezalaxe nila azten naiz hemen pixkat kruzatzen. Banik nahiago du txuri beltzez astea, naizta inauteriak hasi diren gaur azaroak 11 San Martin eguna da eta dakizuen bezala txerri guztiei heltzen zaie San Martina. Markoseken ime balastozko zubixe, bertati pasatzeko eratan txarrixe, hasi ziren pasatzen jauzizten zubixe, Markosekan eba kristoren mostixe. Goiuri. Ezin kaso Goiuri. Gaur Iñigo, ez dakit, ezkor etorri zaigu. Gaur Iñigo izkor etorri zaigu. Zu segi harrera koloreztatzen, mesedez. Bale, ados. Konturatu zarete, gaur 11 da, ezta? Eta 5. urtaroaren ondoren 6. dator, ezta? Eta zenbat dira 11 bider 6? 11 bider 6, 76. Ba hoxe, gaurko egunez, 1926an, Route 66 autobidea ezarri zutela estatu batuetan. Autobide ospetsu honek abiapuntua Chicagon, Illinois zeukan, eta amaiera Los Angelesen, Kalifornian. Bi horien artean, honako estatu hauek zeharkatzen zituen. Missouri, Kansas, Oklahoma, Texas, New Mexico eta Arizona. Guztira, 3.940 kilometroko luzera. Road trip bat egiteko ezin hobea. Well, if you ever plan to motor west, Jack, take my way, it's the highway, that's the best. Get your kicks on Route 66. Well, it winds from Chicago to LA, more than 2,000 miles. Amasi bider 6, 76. Zer lotura koloretsua da hori? Gainera, Chuck Berryren doinuak txuri beltzez daude nire memorian. Bai, egia da Mai, Iñigo oso ezkor etorri zaigu. Iñigo izizikor etorri zaigu. A ber, Iñigo, proban jarri nahi dut zure gaurko negatibotasuna. Adibidez, esaten badizut gaur Leonardo DiCaprioren urteumaga dela, zer aipatuko zenuke berari buruz? Jode, bat Titanic ondoratu zela. Buah! Iñigo, benetan, erabat txuri eta beltza etorri zara, Erabat txuri eta beltza etorri zara. Venga, beste froga bat egingo dugu. Aipatzen badugu gaur Demi Moore aktoreak 60 urte betetzen dituela, zer etortzen zaizu burura? Demi Moore. Ba, Ghosten bere bikotea mamu bat zela. Jode, baina baio ez. Zagit, eski. Maten du ni naizela hemen baino. A ber. Zea, mamuak, matatxerriak, iluntasuna, argi pixka bat ez daukaguela. Bai, noski baietz, gaur argirik ez zaigu faltako Mai. Baldakizu nor jaio zen gaurko egunez 1958an? Luz Casal abeslaria. Luz! Quiero ver el rojo del amanecer, un nuevo día brillará.
se llevará la soledad. Quiero ser el rojo del amanecer, el sol de nuevo brillará, se llevará la soledad que en mí se quiere instalar. Entzun esaldio bikote. Gizakiak atsegin du bere atsekabeak zerrendatzea, baina ez ditu bere pozak zerrendatzen. Fyodor Dostoyevski, eta gaurko egunez hain justu, baina 1821 jaio zen Moskun Dostoyevski jauna. Bai, oso saldi ederra, baina horregatik ez dago kolorerik gaurko sarreran? Fyodor Dostoyevskiren gatik? Joda, nik uste nuen igual, akaso, txikito la kalzagatik izango zela. Gaur 5. urteurrena hil zenetik eta agian horregatik. Meira. Hasta luego, Lucas! Agian horregatik. Azken saiakera egingo dugu mai. Aber Inigo gustoko duen zerbait bururatzen zaigun, bale? Zer badaukazu buruan? Inigori, ez dakit, igual beha, trenak, bagoiak... Hori da, hortxe agoakoa, bai. Mentxe daukat, 1985ko azaroren 11an Bilboko metroa inauguratu zuten. Ze esan behar diztu orain Inegi? Sopela. Bidaiaren amaiera. Irten trenetik, mesedez. Fin de trayecto. Por favor, abandonen la unidad. Buah, beste remediorik ez badago, txuri eta beltz bihurtu garagu goriuri. Bai, zuri-zuria. Aurpegia zuri-zuri jarriko zaigu epekoen herri abandonatua ikustean. Hau beldurra. Marcos Teinek Argentinako herri honi buruz hitz egingo digu. Eta beltza, oso beltza izan zen gau beltza. Eta beldurrezko ibilaldi berezi batean hartu zuten parte Nagore Leon eta Imanol Arabaolaza. Gurekin izango dira alde ilunean. Oso ondo bikote, txuri eta beltza pianoaren teklak bezala, eta pianista eta musikari handi bat ezagutu nahi baduzue, ezkaldu Maialen eta Jabideren gaurko protagonista, Mary Lou Williams. Bueno, bairuok txuri beltzez bagaude, hasi gaitezke dagoeneko arratsaldea koloreztatzen? Bueno, vale, venga. Titanic guztiei heltzen zaie San Martin izotzmendia? Noiz jarriko dute Bilboko metroko geltoki bat Route 66? Bibaldiren pianoak ez zuen ezagutzen 5. urtaoroa. Pelikula negatiboetatik kolorezko argazkiak ere errebelatzen direlako. Arratsaldeon inauterizaleo, azaroak 11 ditu gaur eta ostirala da, ongietorri guztioi bigarren kafearen inauterira. Banaiz irratian zarete. Zuk badakizu zein zen txikito dela kalzadaren Argentinako herririk gustokoena? Zein! Epekuen, tebakuen! Ze txarra! Zuekin jaun Andreok hortzadarraren semea, gizon koloretsua, Mai Gorostiaga Pozo. Kaixo, koko naiz! Eta gaur txuri eta beltzen arteko diferentzia azalduko izue. Zuekin inauteriko ibaia Erromako zubian zeharkatzen duen emakumea, kolorearen alaba, Goiuri ez eizarandi, arratsaldeon! Arratsaldeon, zuekin ezin dute gehiago. Eta hemen Photoshoparen saturazio funtzio hartu eta dena zeron jarri eta gauzak txuribeltzean kokatzeko prest, baizketan ari zaizuen hau, Inigo Asensio Lurbide, ez dakit zergaitik tokatzen zaiten beti niri marmarti izatea ostiroletako sarreran, Mairekin hau seriaskitze egin beharko dut. Bigarren kafeak gaur 478 du, azaroak 11, arratsaldeak 4 eta 16 minutu izango ditu, 7 segundu barru, eta guementxe izango gara datozen 2 orduetan zuekin gozatzeko, plazer baduzue behintzat. Ongietorri bigarren kafera.
Adiskide bat bazen, orotan bihotz bera. Poesiaren egoek, sentimentuzko bertzoek, antzaldatzen zutena. Plazetako kantari. Venga, txuri beltzaren funtzioa egiten jarraituko dut. Ez dut ezagutzen, Salvadorren eriotzean kantuaren bertsio hau? Berria da? Berria da. Rosalén abeslariak bere disko berrian argitaratu du. Matriz izena du diskoak eta bertso egin du. Superpolita. Eta gainera oskeran osongi bat emateko moduan gara. Bai. Txukun. Iesetan joan inzana. Tira, maite dut ekin beharko diegu. Zein dira zuen maite dutak? Goiuri, zuk abiatuko duzu? Maik abiatuko du? Mai, zein da zure maite duta? Bale, ni hasten naiz. Beida, maite dut. Gero, arratsaldean jungo naiz dokumental bat ikustera, proiekzio batera, Balearen begia dokumentala ikustea, Boxan, hemen Tolosan, eta maite dut Balearen begia, maite dut horren atzean dagoen historioa, eta maite dut batez ere Joseba Mercader. Guaindala 10 urte gutxi gora bera, bale handi bat, gelditu zen baratuta Kontxan, Donostin, eta Joseba gerturatu zen, eta bere begietatik aurrera beida, berak dio bere bizitza aldatu zela. Eta dokumentala, gutxi gora bera, hori aldarrikatzen du, ez? Balearen eta Joseba Mercaderren historioa. Gero Joseba izan Balegur proiektuarekin, bale eskulturak egiten, Gipuzkoako hondartzetan aurkitzen dituen egurrekin eta enborrekin, eta horrelako materialarekin, eta bereziki maite ditut horrelako artistak, eta kaso honetan maite dut Balearen begia, maite zaitut Joseba Mercader. Oroitzapen den gerora, iesetan joan inzana. Goiuri ez izarandia? Ze maite dezuzuk? ez dakit. Ez dakizu? Lehenengo aldia da, ia lareun programatan, ez zaitena ezer okurritzen. Ai, ama. Ez daukat maite dutik gaur eta ezin du sinistu. Eta gero nina ez txuri beltz. Eta hori maite duzu edo ez? Ez dut maite dutik ez aukitzea, maite dut konturatzea dagoeneko lareundik gora maite dut dauzkadala eta egunero maite dut bat bota behar dudala, hori maite dut ze derrigortzen nau ez, zerbait topatzera, zerbait ona topatzera, eta batzuetan igual triste zaudenean, ez zaizu ezer azkar bururatzen, baino nolarik eta egiten dugun saioa hasteko egunero, beti etortzen zait zerbait burura, eta gaur ezin dut. Nekatuta nago. Akaso maite dut ez bat pentsatzen ezake azkar batean, zure gaurko postrea. Egia da. Agian horregatik ez daukat maite dutik. Eskatu dudalako postre bat, ez dakit, zoriontsu izateko esperoan, eta postra super txarra zeon. Gauza txarra da hori. Bai. Nere maite duta honakoa da, tentazio izan dut gaur goizean gertatu denaren audiotxo bat ola primizian hona ekartzeko, baina ez zait juistua iruditu, eta gorde egin dut. Baina gaur buru bihotzez elkartearen inguruan, eta inoiz bigarren kafean hitz egin dizuegu elkarte honen inguruan, Alzheimerra eta beste dementzia batzuk dituztenekin eta haien familiekin, elkartasunez jokatzen duen elkartea da, buru bihotzez, eta hortxe saiatzen da, jarraipen lan hori egiten, laguntza lan hori egiten, bide lagun izaten, eta
hortik aratago antolatzen dituzte alako solasaldiak, tailerrak eta bestelako lanak gaitza hauek pairatzen dituzten pertsonei laguntzeko eta baita euren seniden bide lagun izateko esaten dudan bezala. Eta gaur goizean bildu dute jende zoragarria eta oso energia polita sortu dute Andoainen dagoen Garate estudioetan, Kaki Arkarazo handian zegoen euren estudioa borondate osoz jarrita eta borondate osoz bildu dira haren inguruan bestean beste Jabeta López Bumerter grabaketa lanak egin dituen musikaria, Mikel Fernández Krutxagaren asketan eta murgilduko da, Helene Arandia abeslaria, besteak beste temporako abeslaria ere bertan zen, Etinkarnatuz orkestaetan, musikari mordoa eta musikari musikari handiak, musikari maiekaragarrikoak denak eta ez dakit Antxe topa genitzaken ez, Jordana Ochoa, Amaia Gutierrez, Tomas Ruti, Francisco Herrero, Iraide Sarria, Xabi Zeberio ere antzen, Alos Kuarteteko kideak ere batu zaizkie, Nika Bitxizbili ere bertan ikusi dut, ez dakit, musikari ikaragarri honak eta denak Antxe borondatez kantu bat osatzeko. Zigor Sagarnak osatu du kantua, Jon Esnaolak egin ditu konponketak, orkestrazio hori guztia, eta orkestra Antxe zegoen, ez? Garat estudioko ganbara horretan, areto zoragarri horretan, mikromordoa, sokak, haize instrumentu pare bat, eta bar. Eta Heleneren ahotsa, baina batez ere hori ez, energia politia antze ziren burubiotez elkarteko kide pare bat, ermetartean, Antxe, ez dakit, ara inguratu denen bat jende, tartean Goreti Oreja lankidea eta biok, bideo grabaketa lan hori egin bar genuelako, eta grabatzen aritu gara, eta hori guztia, hainbeste jende euren agendekin, edo gure agendekin ezin bizita gabiltzanak, gaur goiz hartu izanak, kobertura gabeko espazio batean, Hangarate estudiotan, musikaren inguruan aritzeko, eta soka orkestra batek sortzen duen vibrazio ederro horretan goiza igarotzeko. Oso gauza polita da, Miguel Zeberioren zuzendaritzapean aritu dira noski, eta egia esan lagun asko ikusi ditut, zagunak, musikariak, estimatzen dituen musikariak, baina batez ere giro aparta eta energia hori maite dut, hainbeste jendek, hainbeste bizitza bat egitea, horrelako proiektu solidario batekin, eta horrelako kantu eder bat grabatzeko. Ez zingo dizuet gaur erakutsi, ez zaite bidezko iruditu, baina pentsatzen dut, asketa prozesua laizter egingo dutela, eta hori osatuta dagoenean noski erakutsiko diogu gure entzulei, eta elkarrezketatuko ditugu protagonistak, ze gauza ederra izan da, eta maite ditut horrelako gauza ederrak. Eta Los Kuartet eta Orekate Ixaren arteko elkarlan hontatik Marian Kanaki honekin eskatuko digu gure gaurko gonbidatoi euren maite duta. Horrela, bapatean, aurkezpen lanetan murgildu aurretik Imanol zeina zure maite duta? Murgildu mikrora beldurri gabe. Biak, nahi maite dutak entzuten hain itzara, etorri zaiten itza da akullua. Eta akullua hasiera baten lotuko genuke ikulluarekin eta animaliak eta makila puntaduna. Baina ez etorti jo nahi. Akullua azkenen neik lotuko nuke inguruan ditugun akulluak gauzetan, saltxetan eta abenturetan sartzen gaituztenek. Eta horrekin lotuko nuke gaurko maite duta. Beraz maite dituzu, akullu diren pertsona eta inguru horiek. Imanol Araba Olazari eskatu diogu bere maite duta, Araba Olazari eta Nagore Leonire bere eskatuko diogu. Zein da zure maite duta, Nagore? Ni zuei entzuten egonaz eta lehengo etorri jatena izen da jakin mine. Gauzen inguruko jakin mine ikerketa, ni momentu honetan emozioen inguruen ibiltzena zarri eta asko uste jate zerbait sortzen da nien, hor murgildu eta ikerketa lan bat aztie. Izeleik emozioek, baina esan eike zentzu horretan fizika kuantikoa jartzen baldin badoztezue sartuko nitzela. Edo, ordu nirie jakin mine izango litzake. Arratsaleko 4:26 minutu, gure maite dutak entzun dituzue, orain gure protagonisten hitzak entzungo dituzue noski, segitan aurkeztuko dizkizuegu eta.
bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Open up the door, I only wanna play a little ding dong. You can't keep me waiting, it's already too late for you to try and run away. I see you through the window, our eyes are locked together. I can sense your horror, though I'd like to see it closer. Ding dong, here I come to find you. Hurry up and run, let's play a little game and have fun. Ding dong, where is it you've gone to? Do you think you won? Our game of hide and seek has just begun. I hear your footsteps bumping loudly through the hallways. I can hear your sharp breaths. You're not very good at hiding. Transmisiorik gabe ez dago tradiziorik. Bestela, ohiturak galdu egin daitezke eta urteetan ahaztuta geratu. Aldi berean, tradizioak bizirik egon behar du traizio ez bilakatzeko. Horregatik, berriro berreskuratzean berriro formulatu daitezke. Zaharra berri bilakatzeko eta berriro gozatzeko. No need for me to ask permission. Knock, knock, I'm inside your room now. Where is it you've hid? Horretan dihardute hainbat elkartek gau beltzarekin. 20. mendearen erdialdera arte euskarari eta euskal landa eremuari oso lotuta egon den tradizioa izan zen gau beltza. Horregatik, urri amaieran, askok Amerikako estatu batuetatik datorren Halloween inposatu bat ikusten dutenean, beste askok komunitatea eraikitzeko aukera bat ikusten dute. Dong, I have found you. Ding dong, you were hiding here. Now you're in. Ding dong, finally found you, dear. Now Hori guztiagatik, aurten gau beltzari ikusgarritasuna emateko nerabei zuzendutako beldurrezko ibilbidea antolatu zuen Galtzaundik, Tolosako Elosegi parkean. Egun horietan ingurutik pasatzen orok oihuak entzuko zituen, eta beldurtu beharrean irriparrea aterako zitzaion, gure gazteak herrian bertan herriko historiekin ondo pasatzeko aukera zutela ikustean. Egun batzuk pasa dira dagoeneko, eta beraz horregatik gaur Nagore Leon eta Imanol Arabaolaza gonbidatu ditugu esperientziaz hitz egitera. Arratsaldeon. Arratsaldeon. Jo, ze sinkronia. Bildurra, Falta izan zaizue bi hautsetara harmonizatzea, arratsaldeon hori, Wow. Arratsaldeon, bai. Jarri dugu horrela musika pixkat beldurgarria, esan bezala, beldurrezko ibilbide bat izan zelako urriko azken egunetan topatu genuena. Fikzioan oinarritutako kontakizun bat sortu zenuten horretarako, baina honi jakin nahi dut prozesu guztia nola abiatu zen, nondik datorren ideia hau, nola eman dio zuen forma. Bueno, hor Galtzaundi jarri zen gurekin Tolosako aktore batzukin harremanetan, hor hasierako lantalde txiki bat sortu genuen, eta horraz ginen pentsatzen aber zer nahi genuen. Alde batetik ze historia nahi genuen kontatu, bai ikusten genuen aukera Elosegi parkea izateko, baina hasieran ez genuen pentsatzen iez parke bat izango zanik. Hasieran hor urtero egiten dugu olentzaron basoa baita ere, eta hori da ibilbide antzestu bat. Baina, hau juntzan beste histori baten, pixu hartzen edo beste gauza bat sortzen juntzan hor. Orduan historia etorri zitzaigun, sormen lan batetik, elkartzen ginen horre huerditan, eta gero ja, jo ginen perfilatzen zer nahi genuen kontatu baita ere, ez? Gau heltza izan da, arimak izan behar zuten pixua, ez genuen nahi bere hortan hola bukatzea, baizik eta bukaerak ere zerrezan nahi bat izatea. Azkenen ez tala bakarrik beldurra gatik. Eta beti lotze deon truko trato famoso horta, eta beldurra pasatzeagatik bakarrik, baizik eta zerbait kontatu eta zerbait guretik kontatzea. Izan helburua.
Arratsaldeon, Nagore eta Imanol, bai egia da, atzetik izugarrizko lana eta ikerketa lana dagoen, nik ezagutzen dute Olentzaren basoa proiektua edo suak arrotuz, udako solstizioarekin, adituak, horrelako txango kulturaletan, edo ez dakit nola definitu, baina zauragarria atzean dagoen ikerketa lana. Bai, gure asmoa da Euskal Herriko herritutatik abituta, gurea eta hemen guretzako dan zerbait sortzea, ez? Eta bai publiko guztientzako dana, hau bai kasu honetan bazan nerabentzat zuzendua, bereziki gau ezalako, beldurra zalako, eta hor, etorri ziren nerabek baino gaztetxoagoak zienak, bai gurasoekin lagunduta, gurasok ere ikusi genituen ondo pasatzen, beldurra sentitzen, eta ni gelditu nintzen sentsazioa zan, pixkat ni ere nerabe nitzenean, gauak eta beldurrak zuen xarma hori, ez? Igual, horrekin egin deta hausnarketa bat, azken aldian, hainbeste argikin kanpoan, hainbeste dana daukegu oso kontrolatua, astuta dugu zer dan beldur osasuntxua sentitzea, ez? Eta horrekin barre egitea, eta oihu aldi berean, eta baina irtetzea emozio on batekin. Eta nik uste dut hori bai lortu genuela. Bai, azkenen han ez uste zen dituen buia asko zian, eta toio asko zen tripetatik zetuztenak. Eta hoi dia gustatzen dianak, bai, momentuan igual buia itxegun nahi ez, baina geroa igual bai, eta guan gendenak baita disfrutatu genuen horrekin, ez? Nik aitortu da dizuet, pasarintzela ondotik, nire lagun batek txakur bat du, eta txakurra pasatzera atera ginen, eta lagundu nion, eta konturatu gabe egun zen, eta han ingurutik pasa ginen, eta sekulako oiuak. Eta esan genuen, ai ama, ze txoin, zer da hau, eta segituan konturatu ginen, ai ama, hau elosegi parkean egin behartzutena, eta oiuei erreparatu ezkero behintzat, arrakasta itzela. Bai. Asteburuan euri jazak egin zituen, eta hor normalean pentsatzea da doainik dan zerbait bertan bera gelditzen dela, talde guztiak osatu zian, talde guztiak etorri zian, orduan aurretik izan zuen bideoak bere indarra, baina gero nik usteot zehezanak jendean artean bultzatu zuela, nahiz eta euri zaparradak egin jendean egotea. Ze kontzeptu politan egiten beldur osasuntxua. Asko gustatu kontzeptu askotan disfrutatzen degunean bildurrarekin edo pelikulekin edo deno dauk ditu titulo batzuk buruan, eta baina ez daki bildur osasuntxuari buruz ari gara. Beldur osasuntxu kontzeptua beste gauza bat da, ez da? Bai, azkenean barrun sortzez zaizkigun beldur horiek, han bertzen zeuden zarata txikiak, nik gure taldetxoan beste fitxaje bat gehituko nuke, Losegi Parke kontza. Guare baita lagun izan genula bidean, han bertan, nik genuke sekula beste lan zenko. Bai, bida. Etorri da. Araxe egiten zuen. Araxe egiten zuen, bai. Eta han bertan zen denean, oiek, ez? Soinu oiek sortzei zuten beldurroi. Wow. Baina berezkoa da. Hor ez da aldamenetik bat etorri zaizula eta bulia bat indizula, ez? Berezko hortatik. Nik lotu nun umetan herriko festetan kabezudoak etorri behar zianen atzetik eta beldur hori eskutatzen zinela, baina nahi zenuela hori. Beldur hau da, beldurrak ere erakusten du. Eta beldurra zeharkatu behar da. Eta uste dut oso osasuntxua dela eta askotan bereziki umei debekatu egiten diogu beldurra sentitzea edo zer dan hori, ez? Eta hori esperimentatzea gurasoekin edo lagunekin oso osasuntxua da. Jakinda ez dela ezer gertatuko, beti ere kabezu dutan bezala edo San Juaneko fogatekin bezala, badago magia bat. Eta magia hori nik uste dut interesgarria dela. Benetako arriskurik gabeko beldurra, badakizulako ez zaudela, benetan arriskuan sentitzen dezula arrisku puntu bat, baina ez zaudelako. Guztiz ados esan duzuenarekin, nik aipatu dut, fikziozko historio baten oinarritu zinetela, baina ez dugu historio aipatu. Eta uste dut dela, Elosegi Markesarekin zerikusia duena, ez da? Bai, berez Elosegi Parkean gertatzen da, orduan bai lotu nahi izan genuen, hor garai batean egon zala Elosegi Markesaren parkea izan zala, eta jauregia gero berez ez dugu hartu bere
historia pertsonaletik ez dago hartuta. Baina bai, arretaz deitu zigun, urtetan itxita gondan parke bat izan dala. Zergatik izan dan itxita, hau da, benetako errealitate bat hartu eta bere izan. Badakizue zergatik ondan hau itxita, balitekean zerbait pasa izana. Eta hor dauden eraikinekin jolastea. Bai, hor da pixkat, ez? Ni oso beldurtia naiz, eta ni hau entzuteakin ja nago, jazta, txikilduta. Parke bera ere, pentsatze bihurtu dela beste pertsonaje bat, zoragarria da, Elosegi parkea, joan dela urte gutxi, hasi dela berreskuratzen, horrelako ekintzakiteko, batez ere Olentzeraren bidearekin eta, baina zoragarria, nik ikusi nuenean promoa, ate hori irekitzen, iluntasuna, ostok lurren, beste pertsonaje bihurtzen da parkea. Azkenean parkeak beak, gauza asko gabe, zu sartzezea baitako parke baten, gaueko 10, 11, da gaina, egun hori denetan, lehenengo egunen egualez, baina beste guztietan azkenako momentu guztietan ilunpetan genden. Eta ilunpetan edote hortan parkek emate izu, berezkoa dana. Bai, eozini pasago zitzaion, ez? Mendira joan eta gaua gainera bota zeizula, berandu zeizu eta maldan bera bazoaz, mila bider pasa dezun bide berdinetik, baina tean piztien zaratak edo zer entzun eta tean aldatzen da testimur horietan. Osto soinuak, pausoak... Zeure pausoa entzuten duzu. Eta horrek bai. Eta oin gogoratzen nahi, zoendala urte bete, galtzaundik antolatzen ditue sormen hitzaldiak larun batetan. Eta horretorri zango mediatuta Josu Osaita, bere Gaul Beltzaren inguruko ikerketa eta liburuak inez, da bera komentatzen zuen Manola Baliarrainen lortu zuten espazio bat iluntzea, hau da, udaletxea izatea ez argiztatzea gau horretan. Karo, Elosegi parkeak berez dauke hori. Hau da, dago Tolosan bertan, baina ez dago argiztatuta. Eta horrek ematen dizut, gainera itxi egiten da, eta nian nengula taldean zain, tarteka zaratak entzuten nintuen, da ni beldurtzen nintzen, ez dut ze zarata da hori. Ez badauke zerbait. Antolatzaileek ere beldurra sentitzen dute. Bai. Ordu asko dira. Aipatu dugu, batzurentzat, eta nik sareetan behintzat ikusi dut eztabaida bolo-bolo egon dela, batzuek hartu dutela Gau Beltzaren kontua Gau Beltza izena jarri diote, baina hau estatu batuek inposatutako festa bada, edo nabaritu duzu zuek zerbait horrelako retizentzia punturen bat, edo jende hasieratik guztiz pozioz eta aurrera egiteko moduan? Gurekin guztiz pozi, guztiz... Bai, ez zeuden olako fenomeno horren inguruko gehiagok sentitzagen hona ibai izan escape room filosofia. Batzu zeukatela la txaketa del escape room esatean jantzita, eta eusin gauz esatezen olako antzi zeuden, esan du hau eta esan du bestea, eta apuntatu hau eta apuntatu bestea. Eta gaina ikustetzen hon taldean behartan ebaita baten bat bazeola, hitz eta hitz eta hitz eta hitz jezuna eta esatezu, haunek beldurra dauka. Hor promoan ikustea eskua eta teatzen horretik, ostoen artean. Promoa oso ona zan, ni ere beldurtu nintzen ikusina banean. Eta azte betelenago sarrera guztik zegoen, ziren sarrerak, baina dena okupatuta, erreserbatuta, gainezkan, erabez josita. 55 talde, 5 pertsonakok, batzuk gehiago, baten bat erori zan, baina nerabek zain zeunden, hau da, batzuk pasatu zian bizikletaz, eta ikuste zuten zerbait gertatzen zala, eta azten zian garrazik. Hor mostro bada, kontuz! Eta urrengo gunean beraiek zeuden zain, aber talden bat libre gelditzen zan beraiek zartzeko. Plazaren bat. Bai, orduan izan zan oso kuriosoa. Bai, gertaera bitxik eman zien, oso. Orduan zalantzari gabe, datorren urtean, egiteko moduan, ez da? Errepikatzeko moduan. Historia ez dugu kontatuko, bada espada hori da. Ez deteman hori gehiago, baina bai. Eta niri bai tokatzen zait, aparte lanbidez Gau Beltza eta tarteka lantzea, eta hor bai ikaslek esate zutean, baina hori zer da, Halloween, zure galderari lehen erantzunez, eta bai, badago oraindik gauza bat ematen duela, ekarria dala, ez? Baina, karo, Ameriketara
Estatu Batuetara junzianak, hasiera batean europearrak zian, orduan Europatik eramandako zerbait da. Orduan hori da pixkat, berreskuratzea do guk gurea egitea. Eta Europako neguko festen giroan kokatutako ospakizun edo... Zeltiarrak eta dago... Juan Inazio Artxogarekin iniz ipatu izan dugu, lehen Josu Zaita ipatu duzu eta ondo asko daki ez ikuspegi antropologiko eta historikotik, ez nondi datorren. Ego Amerikan Asian badaude horrelako referenteke bai, eriotzarekin eta... Claro, guk gaur egun gure egunerokoan eriotzaz ez duguna hitz egin, askotan da hitz tabu bat edo zer, baina beti egon da rituala horren inguruan. Orduan hori berreskuratzea da gure gaur eguneko gizarteakin. Bueno, eta horren agian, Imanolen baimenarekin, Imanol ja pasazan hemendik kafe bat hartzera, gaur txupitoa, osea, gomidatu iteu. Duela gutxi bukatu zen Patxar Afrikarra. Bagenuen hor... Nola? Kutuku. Bolikostatik ekarri zigun. Bolikostatik ekarri zigun, Juan Inazio Artxogak likore bat, kutuko deiturikoa, eta nastu ezkero kutukutxun jun. Kutukutxun jun zan hortxatarekin. Hortxatarekin, edaria. Eta kutukun beste bat. Baina kutukutxun jun oso edari oikoa badirudi. Baileys Afrikarra da izan zioten. Hori da. Baina bukatu zaigu. Bai, gero zainminarekin edo... nola da? Azteleraz. Normalan alrebez jakin izango nuke. Jengibrearekin egindako. Hemendik aurrera Baileysi deituko dugu kutuku irlandarra. Ze gauza ona, nik ikasi nuen zainmine hitza Juan Inazio Artxogarekin duela hilabete gutxi. Alako logika hartzen diot linguistikoki hitzari, zainmina, nire buruak lehenago topatu dela euskerazko hitza, aspaldidanik ez, jengibre ezagutzen nuen hori baino. Ze ona? Bai, tira, barkatu. Txupitorik ez Imanolentzat gaur. Txupito guzti hauen baimenarekin. Gaur kafetxo hartuko dugu pixka bat nagorekin, lehenengo aldia dena. Eta buezaki pixka bat ezagutzeko gure entzulek ere, ondik nora. Okerrez banago, batez ere arte dramatikoan lipusekin hasten zinen. Bai, ni izetez markinarra naz, eta lipus markinarra da. Eta suertez, 2006 urtien edo gitxi gora bera, berak erabaki eban ikastaro bat ematie markinan, eta hortik, ikastaro horretatik sortu zen gure taldea, abarkantzerki taldea, amateurreran, eta berakin hasi ginen ikesten maila oso honetik, oso irakasle on bezala. Eta gero ja hortik, bajunitzen ikastaro ezberdinak egiten, gero Tolosara etorri nintzen bizitzera, eta hor ja klaunetik hasi nintzen baita ere, gero ipuin kontak eta Virginia Imazekin behik hasi neban. Eta, gero junaz, hori, lehen esan dutena, jakin minai jarraituaz ikerketa mundutik antzerkia beba ikertzen ez. Eta kontakizunetan ibiltzenaz, batzutan, dantzan beste batzutan antzerki fizikon, eta pixkat, hortxe. Ez dakit entzule dakite, baina hemen ditugu bi azken irabazleek hau jaialdiko auzkotasunen narrazio lehiaketan. Ze ustekabia, eta Itziar Sanz ere, proiektuaren ere, ez dakit elkarlana superinteresgarri izango zen, hiru ipuintzaleen artean, ez? Bai, azkenen moldatu gara, eta azkenen ulertze dituzun hizkuntz horretan zaudelako hizketan, ez? Eta orduan erresa izan da taldetxon lan egitea. Bai. Itziar aipatu dugu, Itziar Sanz de Ojer, berarekin batera estrenatu zenun goindala 4-5 urte gutxi gora bera, itxaspetik azalera, azaletik plazara ikuskizuna,
proiektu polita ere. Oso, baina hori bebai, izen zan, egon ginelako ordiziko ipuin kontalari, txapelketan hartu gendun parte, eta hortik zu proposatu zozkuzun guri, aber zergaitik ez ginen animatzen zerbait eitxera alkarrekin, eta hor azizan. Eta ronka botata, baiezkoa, ez? Bueno, venga, bale. Bai, baina itziar eta bixoni bilbidie hor azizan. Eta gero hortik, olentzaron bazon zuak arrotuz, oin beldurrezko ibilbidea, hainbat proiektu tan gabiz alkarrekin. Bai. No me mira mucho. Eta azkena, bain dala 3 aste hola, antzesta honen, izteko jaialdia, ariak, minotauroak eta ego bakarrekoak. Zegertatzen da gure arien artean? Bueno, nik lan hau, zinun nire ariak tiretzen, ariak tiretzen, eta lehengo galdera zen, ni nor nazen markinar bat Tolosan. Eta pixka nire euskalkiak bideratuta, baina gero baita nire bizitzako bizipenak, biografia, tiretu, konturetzeko 40 urtekin, ez dauela ari bereziki ariak imaginarioak izan daitezkela, edo ez, baina batzutan pixua handia daukiela. Eta horren inguruan doi, gure ariak lotzen gaituztenak errealitate bateri, eta gero ditugun minotauroak edo monstruoak, barruak denok, eta gero aldi berean ze behar degun azke izateko horretaz bebadua pixkat. Ze ona, ze pasaden astean, Mireia Delgado zen, ezta? Heldu da konturako bere ikuskizunak ariak ditu izpide, eta ariak buruzkoa zen. Bere izenburua da ariak jostorratzak eta zauriak, eta nagorena ariak minotauroak eta ego bakarrekoak. Beraz, ari asko dauzkagu askatzeko, edo ari asko behar ditugu, oraintxe bertan, ez dakit oso ondo zein den. Ez dakit, nik uste dut adinak bebai, ez dakit, nik ikusi nun bebai izenburua, eta zagen, honek bebai igual antzerako lekotik tiretutxuz ariak. Azkenean zauri batzutatik irtetzen dira ari hoiek edo lehengo aukerak beste nora baitera iristeko. Izu, esan dezun markinarra Tolosan, gut Tolosarrak garen ezkero, ondo tratatzen zaitugu, ez da? Herri hontan. Oso ondo, bai. Bazpare. Bai. Akaso euskalkiarekin bati baino gehiago azalpenak eman beharrak horrek pixkate nazkatu du nagore. Bai, konturetzenaz, oin ja markinarrez urtete jate. Markinarrez aztena zenin dala, pertsona batekin konfiantzixi badauket, hau da, etxeko sentitzen bana markinarrez aztena. Eta batez begaldetzen baztien nire euskalkixaz. Horria markinarritxot. Eta bestelan euskera batuen, ulako euskera batu mogoko bat. Euskera batuen. Egia esan, beti daukagu kontu gure artean ere ez, guke, ez dakit, beterriko euskera dugu hemen, Gipuzkoar beterrikoa edo, Gipuzkoan goierrin desberdin egiten dute, eta kostaldean, eta bada, euskera batuaren gertu xamarrekoa, markinar baten euskalkiarekin alderatuzkero, baina guk ere batzutan baditu komeriak, batua egiteko, ez? Uste dugu baietz, baina ez dugu guk ere batua goiti berakoa egiten, behintzat, saiakera oso trinko egiten ez badugu, ez? Irratian saiatzen gara, baina hortik aratago joaten zaigu. Eta zuke pentsatuko zuan, ere batua ala moduko da, baina hemen Tolosan jende askok batua ere ez dizu egingo. Keba. Hemen boixe, zeuk esan dozu mogoen, nitzako hemen euskalkixe itzen da. Hori bai, lan munduen, bai horria euskera bature tiretzen dela, baina beste lan euskalkixe berbak moztu, hori asko. Baina, galdera bera gaizki ez duzu hartzen. Alegia, nik zurekin Tolosan topo egingo banu, galdetuko nizuken nongotarrazaren euskeragatik, baina ederra egiten zaidalako. Hori ondo hartuko zenuke edo ez? Bai. Nik hemen, jentiek markinarrez zeutzen denak, ez dakit dauki holan zentzazioa, como exotiku edo olako oso zeizengoa nitzake, ez dakit, usteot gutzako naparrak etortzen dizenien moduen, naparrek beba dauki hori olako oso zer. Lenguan bane bilen hemen ez ditxu Pinatxoren gramofonoaren kuina bat entzuten, eta
haren euskerare aparreraz edo bueno, bera inguruko euskeraz egiten du eta belarrira jotzen du eta ni eso derra iruditzen zait, baina hor badaukagu ez dakit, eztabaida erraldoi batez herri santu honetan euskalkiekin, batuarekin, nola egin behar den zinean, nola egin behar den musika, nola egin behar dugun irratia eta hori iritzi asko. Bai, ez da bate berreza. Ez da erreza, nintzako euskera batuai, ez dakit, batzutan iruitze jate personalidade falta jakola, eta hori euskalkixek emoten dotziela. Hau da, euskalkixe hitz egiten daben pertsoniek emoten dotzena euskera batuei da beste tonalidade bat, eta hori usteot, hori indartu emidala. Ze hor dau, ez? Euskera batu azkenien sortuteko gauza bada. Orduan nola eman benetan bizirik dauen hizkuntza baten indarra, ez? Hori da, nik ustot prozesu horretan gauzela danok, ez? Euskara batu garrantzitsua da, ze azkenin batu eitzen dau. Baina, euskalkixek barik ezingo litzake. Orduan, dana onartu bida. Aizue, 8 minutu falta dira arratsaleko 5:00, hori dugu gure muga, eta 8 minutuk ematen digute azken eskakizun baterako. Bai. Aurreko ostiralean nik egin nuen eskara hori, Nik ostiralero egiten dute. Nik gaur bai. Gaur nik gaur bi daude eta gainera bi ez dakit irabazleek bi kalabazadunak edo kalabazautenak, ez dakit txapela, baina kalabaza bai. Beraz, ez dakit ipuintxo pare bat, historiotxo bat, zerbait bukatzeko politxen gaurko saio. Vale, animatuko naiz. Lehorrean behar duzu, musikaren bat behar duzu, besterik gabe, holaxe. Horrelaxe. Aurrera. Oso ondo, kontatuko dizuetan abentura hau, zan herri batea gerturatu eta herri hartan herriko festak. Eta herriko festetak gerturatu eta bertan bat pertsona bat ikusi eta, hombre, kaixo, herriko festa dituzue, gustorango zeate, gaur gauean hemen sekulako magia egongo da, eta ez dakur jure hoi esaten. Ze pasatzea? Magia hitza hemen galerazita dago. Nola hemen magia hitza galerazita daukazuela eta bai, hemen goain dela urte asko gauza gertatu zen, eta ordutik magia hitza galerazita dago. Eta kuriosidadea zer dan, eta galdetzen hasi, eta ze gertatu zen eta hauxe kontatu zian gauza dela, garai hartan urte batzuk lehenago, bastante urte lehenago, ekarri zutela festetan gainea, mago bat, eta ikuskizun ezberdinak zeudela, eta magoa bere ikuskizuna, eta garai hartan gainea famatua, bere laguntzaile eta guzti, eta herriko jende guztia plaza betea, eta ikuskizuna oso ondo joan, eta azkeneko trukoa iristea, eta azkeneko trukoa gainea, beti normalen fuerteena, potenteena hori izaten da, eta publikotik jendeare, norbait animatuko zen, parte hartzea, eta voluntario eskatzen hasi zen. Eta jendea gain besteko ilusioekin, ia denek beso altxatu zuten. Eta zer, eta baita ere, herriko alkatean alabak, esku altxatu zuen. Eta magoak, pixka batekin esan zuen, hauxe hartukoet, hola puntuk iraziko ditut. Eta igo zuen, holtza gainea, eta holtza gaine, mantxe kaja bat zeukan, eta alkatean alaba, antxe sartu. Eta hasi zan, bere laguntzaileekin, lagunduz, eta logolako baten, bajun esan zion laguntzaile, ez nahiz oso ondo sentitzen, baina, ikuskizunakin jarraitu ingo dugu, eta bai, jarraitu ingo dugu, bale. Eta berak bere, hitz magiko guztiak bota olako baten, eta prrrum! Eta kutxan gainean ziplo eroitzea, magoa. Eta, jende guztia harrituta. Eta laguntzaileak izu barkatu, hau ez da ikuskizunan parte, badago hemen medikun bat norbait eta publikotik, mediku bat gerturatu, jutea magoan gana, eta barkatu baino ezin da ez errin. Magoa hemen txegelditu da. Baina alkatean familiko guztik, baina gure alaba, eta magoak entzeute kajan gainetik, irikitzeute kaja, eta alaba ez. Alaba ez. Eta esan zioten laguntzaia izu, baina zu jakingo ez du, nundain zein dan trukoa, dana dalakoa, zer gertatzen da hemen. Mago honek ez ditu inoiz kontatzen. Beak sortutako trukoitako bada, eta gaina ez du inon idatzi inork ez kopiatzeko. Eta orduan, ez daki unun dagoen. Urtek pasazian eta alaba etzan azaldo. Eta ordutik jarrita dago, herri hartan, magiakin lotuta dagoen guztia galarazita daula. Kontu zibili, abisatzei zuet,
esku kaltsatzen dituzue voluntarioak eskatzen dituztenetan, aber ze pasatzea daukan. Bazpare. Ai. Lau minutu ditu Arratsaleko 5 eta tarte izango du Nagorek. Aurrera. Ondo. Bueno, hau, ipuina hau, nik ez dakitzuek zinezdunek sarian edo ez, edo bai, baina kontizu goiaingeruek existitzen ziren sasoien edo gaur egun existitzen baldin badiebe, goiaingeruek bi ego daukiez. Eta antza maitxasunez beteta dauz. Eta egun baten olentxeik, goiaingeru batek hausnarketa bat daukiban. Eta, guk aldogun nahi dugun lekure eganein, nahi dugun lekure jun, zoriontasun betien gauz beti, eta osta pertsonak zelako sufrimentuen bizi dizen, beti txarto eta olaintxe pentsauan jaikuan gana jutie. Eta olaintxe galdetu zotzen jainkuai, eta ez dutzu nahi, zure boterie zalantzan jarri, baina galdera bat sortu jateta. Zaiztezu bazerta. Gu, zuk sortu zendun egunien mundu eta gu sortu eta gu biegokinta zugana etorrita maitxasun beti sentitzeko aukeri emon zuzkuzu, baina eta pertsona izeba ez. Eta jainkuek esatzen, hausnarketa ona indozu bai. Bai, nik zuei biego emonotzuen nigana etortzeko. Eta nigana etorri eta nahi zuen injuteko, baina pertsonei ego bakar bat emonotzien. Ego bakar bat? Bai, ego bakar bat. Izen be, zuek ja ez daukezue bizitzan ez haririk, ez zauririk, baina pertsonak jaixoten die motxila batekin. Eta motxila horretan daukie ego eder bat erregalaute. Baina ego hori martxan ipintzeko, igual beste nonor bidabe albuen. Eta beste nonor topeten badabe aukeran ondo egaran eitzen dabena, igual aukeran elkartuko die eta urrina ingo dabe egaran. Eta holan ezautuko dabe zer dan benetako maitxasune. Hau da, alkarrekin oine zein, gitxinaka, eta momento baten egobixek martxan ipini, eta igual airien hasiko die. Orduen goia ingeruek ezaban, orduen pertsonak beste bat bidabe. Eta orduen pertsonok beste nonor bidogu maitxasune ezautzeko, izen leike lagunen artekue, familixakue edo bikotiana, baina lehengo geu jakin bigu geure oinek nola eneitzen daben oinez, geure egue astintzen eta akaso beste bat heldu, eta akaso bixon artien urrina heldukoa. Edo igual metro bat, eta urrengo beste non ortopauko geixa itxeko. Eta olaintxeik akaso hortzimugara arte iritsi arte. Nagore Leon eta Imanol Arabolaza bioi mila esker. Eta nahi duzen arte. Segi ondo. Eskerrik asko zuei. Eta gu segituan bagoaz, Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila. Beldurgarri xamar, aritu gara tarte honetan, baina batzutan azken ordu ere izaten da. Beldurgarriagoa. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz Irratian, bigarren kafea. Esan da bezala Arratsaleko 5 ditu eta bagoaz Naiz Irratiaren estudio zentraletara azken ordukoaren bila, bertan Oñatz Aizpuru lankidea dugu eta Arratsaldeon Oñatz. Arratsaldeon Inigo eta arratsaldeon entzule, bai, beldurretik eta tragikotik badu behintzat, lehenengo albisteak beste lan heriotz baten berri jaso dugulako, Ablitaseko bizilagun bat hil baita eraikuntza lanetan Zaragozako Tarazona herrian Lab sindikatua dioenez, 76 behargin hil dira
bere lanpostuan urtea hasi denetik. Ekidin zitekeen istripu berri bat dela dio labek, garaieratik erori delako, eta segurtasun neurriak behar bezala ez zirelako hartuak. Altueratik erori eta hilden 11. langilea da urtea hasi denetik. 40 urte zituen beharginak, Ablitesekoa zen sortzez, han bizi bazen ere lanean esan bezala Zaragozako probintziako Tarazona herrian ari zen. Bestalde, Urkulluren gobernuko osasun sailak Basurtuko kardiologiaren ebakuntza saila Gurutzetako ospitalera eramateko sententzia errekurritu du. Bien bitartean, Basurtuko langileak protestan atera dira, herritarrak lagun zituztela, ez itxi bihotzeko kirurgia zioen pankarta horrek. Hain zuzen, osasun sailak erabaki du zerbitzua zentralizatu eta Gurutzetako erietxera eramatea Basurtoko bihotze ebakuntzetako saila, medikuek erabaki horri helegitea jarri zioten eta Gasteizko administrazio epaitegiak tramitera onartu eta leku aldatzea geldiarazi zuen sententzia kaleratu bitartean. Gotzone Sagardui buru den osasun sailak ordea bereare utzi dio, eskumerea berea dela esanez, eurek agintzen dutela eta Gurutzetara bihotz kirurgia eramanda zerbitzu hobetuko delakoan. Hala ere, sententzia jarri diote epaiari. Basurtuko ospitaleko Aritz Arrizabalagak bestelako iritzia du. Helegiteak eta argitzen diren bitartean aukera emango digutela kirurgiak egiten jarritzeko, ez? Azkenean itxaron zerrendak hor daude eta ez da onargarria moralki, ez? Horiek luzatzen ustea. Orduan, esperantza daukagu behintzat operatzen jarraitu izateko helegite irmo bat azaldu arte, ez? Basurtuko medikuek uste dute erabakia kaltegarria dela, bai Basurtuko ospitalearentzat egunerokoarentzat, baina baita herritarrentzat ere. Finean, murrizketa berri bat dela ohartarazi dute medikuek. Eta bestetik hausian bikin itsasontzia gaur albiste azkenean bai 200 pertsona baino gehiago iritsi dira Tulungo portura Okzitaniara frantses gobernuak Italiako agintarien isiltasunaren aurrean atrakatzeko lehorreratzeko aukera eskaini ostean. Denbora luzea zaramaten ontzian, dakizuenez, Sizilian zeuden lehorreratuta, baina bertako Meloni ultraeskundarrak hainbat baldintza jarri ditu migranteak lehorreratzeko, porturatzeko tartean soilik pertsona zaurgarrienak hartzen ditu eta hala hausian bikinak erabaki zuen ontziko tentsioa areagotzen ari zela frantses lurretara jotzea eta zehazki Okzitaniako Toulonen gaur goizeko 8:30 bueltan utzi ditu aipatzen ari garen pertsona hauek. SOS Mediterrane, gobernu kanpoko erakundeak ostegunean esan zuen portuaren berri jaso zuela lasaitasun eta haserre nahastearekin azken egunetako polemikak erreskate operazioan manipulazio politikoa eragin agerian uzten zuelako. Premiaz eskatu dio honek Europako Batasunari mekanismo aurre jasangarri bat jar dezala erreskataturiko pertsonak lehorreratzeko. Gogoratu Aitamari bera ere Castelloko portuan dagoela ikusita Italiak zer nolako trabak ezartzen dituen eta zer nolako berme gutxi dituen erreskate hauek egiteko. Barratxaldeko 5:04 minutu, gonaino entzule kontatzeko genizuena, 6etan informazioaren ariaren 3. edizioarekin itzuliko gara ongi izan gero arte. Naiz irratia. Eskerrik asko bainatz eta gubagoaz aurrera segituan Argentinara bidean izango gara. ¡No me comprendes, Osgood! Lo que pido es justicia. Giru eske ez, boto eske. Dégage! Dégage! Sors de ma vie!